gaurkoan ere, atzoko fascismoa gogoratuz, etorkizuneko proiektua ekarri nahi dugu gogora, eta etorkizuneko proiektu hori iduritzen zaigu pasatzen dela aipatutako burujabetza sozial eta nazionalaren aldeko prozesu herritar eta zabal bat artikulatzetik posible egingo duena bere egunean ezinezko egin zuten transizio benetazko bat bururaino eramatea. Hemen Euskal Herrian gaur eta orain posible dugulako, nahikoa indar harreman badaukagulako, nahikoa herri badugulako, hori dena aurrera atera ahal izateko, ez? Eta hori esan da, egia da ere, gaurko eguna erabili nahi genuela salaketa bat egiteko, torturaren salaketa irmo bat egiteko, torturarekin behingoz amaitu behar dela azpimarratzeko eta esateko herri honetan torturatuak izan diren pertsona guztien errelatoak ere kontatzen duela, herri bezala azkeneko hamarkada luze hauetako historia idaztear daukagun honetan hori ere lehenengo mailako auzi bezala kokatu behar dugula, eta hor dauzkagula erakusgai Gasteizeko gobernuak duela gutxi publiko egin dituen 1960, 2000 eta 13 bitarteko datuak, non 4.009 pertsonen tortura salaketak nabarmen agertu diren, gehi beste herrialde batzuetatik egindako salaketak gehitu beharko genituzken. Kasu Nafarroan, non beste 700 inguru kontatu ditzakegun.